Martínez eta Saio Arroio, aldatzen laguntzen antzerki taldeko kideak bilak, eta Añorgan eta Biaforan egongo gara, ispilu antzezlana zuei erakusteko gogoz eta irrikitan. Jon Martínezek idatzitako gidoia eta bion artean taularatzen duguna, eta zertaz dijoa ispilua guztiei gertatzen zegoen gauza garrantzitsu bat, eta ez bikotea nola aurkitzen dugun, nola gizarteak eramaten gaituen bide batzuetatik batzutan ez ditugunak hain gustoko edo beste batzutan bai, eta guk hori erakutsi nahi dugu ispiluaren bidez, kritika txiki bat eta jendea pentsatzen da pixka bat ere bai, eta nola egiten dugu, bi pertsona daude eszenan, Iker eta Idoia, eta Iker eta Idoiak erakusten dute beraien antzerki entsaio bat, eta entsaio horretan ikusiko da bai alde batetik nola sortzen da obra bat, guk erabaki dugu beraz, era desberdina daude, bestalde erakutsiko dugu gizarteak nola esaten dugu zer egin behar da, nola aurkitu bikotea, nola aurkitzen dugu gure bikote hori, eta bestalde nola Ikerrek eta Idoiak badituztela ere beraien guztiak, ezta? Bai, pixka bat, ondo esplikatu du, eta bakarrik esan jendea animatzeko, eta gu aldatzen laguntzen antzerki taldea gara, lehen beste obra bat plazaratu zen, aldatzen laguntzen taldearekin, izan zela Oteiza ezberdin gizartea, gainera hitzak lagundu zuen azkeneko emanaldi hori publizitatzen, da eskerrak eman nahi dizkiot, egia da. Eta orain jendea animatu, antzerkira, euskarazko antzerkia dela, eta animatu, eta ekainak bat egongo gara gaueko 10etan jolasetxean Añorgan, eta ekainak 3 igandea 8etan Biafora eta berda. Ondo izan da animatu antzerkia ikusten.